La Loca de la Casa naiz, eta tutorial honetan horrelako mototxekoa egiten ikasiko dugu. Goma honetatik abiatuz, honda edo olatu hauek egingo dizkiogu apaingarri moduan. Kakorazlanean hasteko teknika hau, matematika hiperbolikoarekin erlazionatzen da. Bai? Aurrerago beste tutorial batzuk aterako ditut honen inguruan, oso emaitza apaingarria eta polita gelditzen dela iruditzen zait, oso erresa eta kakorazlanean hasten ari bazara proiektu aproposa. Erabiliko ditugun materialak mototxoko hau egiteko, aria izango da, kasu honetan kotoiezko ari hau da, baina erabili dezakegu aukeradan daukagun beste bat. Honen kasuan 4-5 milimetroko kakorratza erabiltzea gomendatzen digute eta nik 3koa erabiliko dut. Bai? Nahiko estu gelditu dadin. Goraitzeak, hilerako goma eta jostorratza ariak galtzeko. Has gaitezen. Hasteko, korapilo mugikorra hau egingo dut. Bai? Kakorazlanean ezer ez badakizu, gogorat ezazu La Loca de la Casaren kakorazlanean hasteko online kurtsoa daukazula doainik nire newsletterari suskribatuz. Informazio kaixa behian daukazu esteka. Hartuko dugu goma, badaukagu ja korapilloa egina, barrutik sartuko dugu kakorratza, aria hartuko dugu eta puntu irristatu bat egingo dugu. Eta orain, ari hau estaltzeko edo izkutatzeko gomaren parean jarriko dugu eta bien inguruan puntu baxuak egingo ditugu. Horrela. Beti kakorratza gomaren barrutik sartuko dugu, aria hartu eta bildu. Zenbat puntu baxu egin behar dugu? Gomaren arabera, ariaren loditasunaren arabera, gutxi gora bera, goma ondo estali arte. Vale? Puntuak gehiegi juntatzen baldin bazaizkizu, hemen, horrela pixkat banatuko ditugu. Bai? Eta jarraituko dugu puntu baxuak egiten gomaren inguruan. Eta gogoratu, ari hau, soberako ari hau, gomarekin ere izkutatzen ari garela. Nahikoa dela baloratzen dugunean, goraitzeekin moztu egingo dugu eta kitxo. Horrela jarraituko dut, goma guztia estali arte. Iritsi naiz lehenengo bueltaren amaierara, bai? Puntu baxuen kantitatea ikusten duzun bezala goma ondo estali arte, gero estiratu egingo da, gutxi gora bera, estali arte. Orain, lehenengo puntu baxuaren barruan sartuko dugu kakorratza, aria irristatu, eta hemendik aurrera, katetxo bat egingo dugu airean, eta 2 puntu baxu egingo dugu, puntu baxu bakoitzean. Hasieran erresa egingo zaigu, baina aurrera goazen heinean, puntuak akumulatu egingo dira, edo bildu egingo dira, eta pixka zailagoa egingo zaigu. Kurba bat egiten jungo delako, baina ez da zer gertatzen normala da, hori da bilatzen duguna. Bai? Gero ondoren jarrita oso polita geldituko da. Hau izkapatu egin zait. Oso ondo. 2 puntu baxu bakoitzean. Eta horrela jarraituko dugu
buelta amaitu arte. Iritsi naiz bigarren buelta honen amaierara, begiratu nola egiten diren kurba hauek. Eta orain, bigarren bueltako lehenengo puntuan sartuko dut kakorratza, puntua irristatu egingo dut, eta bukatu dugu. Hurrengo bueltan, bi aukera dauzkagu. Egin ditzakegu puntu baxuak, ala puntu altuak. Nik kasu honetan, puntu altuak egingo ditut, beraz, 3 katetxo altxako ditut. Eta, kasu honetan ere, 2 puntu egingo ditugu puntu bakoitzean. Beraz, puntu berean, puntu altu bat egingo dut. 3 katetxoek puntu altu baten lekua hartuko dute. Eta horrela, jarraituko dugu buelta osoan, 2 puntu altu eginez, puntu altu bakoitzean. Oso proiektu erresa da, oso polita, nahi badugu ere, bigarren buelta honetan ere amaitu dezakegu, hori gustora, gure gustuen arabera, bai? Kurbak askoz ere fuerteagoak izatea nahi badugu, 3 puntu altu egin dezakegu puntu altu bakoitzean ere, niretzako agian gehiegi izango litzateke, baina nik aukeratu dut 2 eginez, baina hori, gehieta hau egingo du eta kurba hauek gehituko izaizkio eta oso efektu polita egingo du. Eta ikusten duzu bezala oso erresa. Soberan gelitzen zaizkigun ariak aprobetxatzeko proiektu oso aproposa. Horrela, jarraituko dugu 2 puntu altu eginez puntu bakoitzean eta elkar ikusiko dugu bueltaren amaieran. Begira, hemen amaitu dut 3. buelta hau, begira zein efektu berezia egiten duen, badirudi, olatutxo batzuk girela, gehiegizkoa iruditzen bazaizu egin dezakezu azkeneko buelta honetan puntu bat, 2 puntu, puntu bat, 2 puntu, eta agian onda hau pixkat suabeagoa gelituko zaizu, eta orain, buelta hau amaitzeko, beti bezala, aurreko bueltako 3. katetxoan sartuko dugu kakorratza, ari hartu, eta horrelaxe, amaitu dugu. Gero, aukeran dauzkazu, puntu irristatu bat egitea puntu bakoitzean, apaingarri moduan, edo karramarro puntua egitea. Ez badakizu 2 puntu hauek egiten, badakizu nire kakorratz lanean hasteko online kurtsoan sarrera eduki dezakezula doainik nire newsletterari suskribatuz, eta, begira, zein mototxeko polita hau egin dugun, soberan galitzen zaizkigun aritxoekin.